Auzogintza berez ezen bakarrik lurralde txiki batekin dute, baizik ere ikuspegi zabalarekin eta izango dute unibertsalarekin. Auzogintzaren inguruan eta herri boterearen inguruan gogoeta lantalde bat osatu zen, 7 lurraldetako jendearekin, saiatu zen egotea orekatua bai ibilbideaz eta ezkerreko ikuspegi ideologiko zabala baita ere, eta 54 pertsonekin zein genuen, azkenan lantaldera 8 ematu ziren, gero hasi ginen, helburua zen urtebetez, hilabetean behin, larun bat oso bat, gogoeta bat garatzea, eta gero dena sistematizatzea, publikazio bat ateratzea, eta zabaltzea. Hori izan zen pixka bet, Euskal Herriari begirako zegoen lainildua, gero etorri zen pandemia, eta beste norabidea zen nazioarteari begira, bai. Eta hor, ikerlari aktivista desberdinak, aprobetxetuta martxan egituen zare desberdinak, bai antolakunde ikusperekin eta unibertsitatean zegoen kide desberdinenatik, saretu zen nolabaiteko josi egin zen ikerketa proiektu bat 12 herrialdetan garatzeko eta 3 kontinentetan, Libano, Venezuela, Brasil, Kurdistan, Estatu Batuak, Euskal Herria, Katalunia, Italia, Chile, Kuba, eta beste batzuk, Argentina eta bat. Eta hau ere martxan jarri zen, bai. Bi norabide hauetatik, gero pandemia etorri zen, 2 proiektuak horretan zen momentu batean, eta erabaki genuen bai alabai, saiatu erdina da mantentzen, aurrera jo zen, eta moteldu zen asko norabaiteko abiadura, eta 2021 batean 4 egunez, egun bat Donostin eta 3 egun Hernani, ospatu zen Demokrazia Komunalaren aldeko lehenengo nazioarteko kongresua. Hor, 4 egunetan, 300 pertsona batu ginen, leku desberdinetak etorri ziren bide desberdinak, eta hor, hilabete batzuk aurretik, naiz eta ikerketa proiektua, nolabait, proiektu eta prozesu komunal eta komunitario desberdinak aztertzen ari zen, eta batez ere dinamizatzaileak, ikertzaile aktivistak ziren, plantatu genuen Demokrazia Komunalaren aldeko sare bat osatzeko beharra, ez hainbeste lotuta aktivista ikertzaile batzuekin, unibertsitatean hanka bat eta beste bat karen doketena bizita, antolakunde eta organikoak diren kidekin, antolakundeetakoak. Orduan hor bildu ginen, 8 edo 9 herrialdeetatik kideak, eta, Kurdistaneko mugimendu dago, Brasiletik MST, Venezuelako komunak, Argentinako Anteke errecuperatuen mugimendua, eta, horako beste mugimenduak, hasi ginen batzen, eta nazioarteko kongresoan Euskal Herrian ospatu zena, hor aurkeztu zen, lehen aldiz, sare hau, bai. Sare hori, lehenengo kongreso horretatik, gaur egunen arte, 3 bete ditu, 3 kongreso egin ditu, Euskal Herriko 2021 batean, 2022an Txilen egin zen, 2022an Rojaban egin behar zen, baina justo garaian ezin zen, porque oso gaizki jarri zen egoera, jakin izan zen egin. 2022an hirugarrena egin zen Katalunian, Bartzelonan, eta aurten egin behar zen Venezuelan, gainera azken egunetan ere areagotzen ari da eraso imperialista eta orduan utzi da hurrengo urterako eta jarria data abenduak 23, 24 eta 26, laugarren kongresu, nazioarteko kongresua Venezuelan egingo da. Eta, pixka bat gaur egun hortan ari gara, liburu bat atera behar laster, horrengo hilabetetan, Euskal Herrian, Euskara zerrara beste leku batzutan gazteleraz eta inglesez, pixka bat hirugarren kongresutik aterako zenbait elementu, eta momentu honetan ari gara, horrengo guretan aterako da, komunikatu bat, pixka bat zabatzeko Venezuelan gertatzen ari den guztia, azken finean gure ustez ez da bakarrik nazio baten edo herri baten soberania edo elementu estrategikoen defensa, petroleo dela eta, energia dela eta, lurra arragabide dela eta, hor jokatzen ari dena da mundu polarra, unipolarra edo mundu multipolarraren azken hamarkadetan dagoen
beste pisa bat argi eta garbi, ez? Baina gure ustez ere, aruntza doa ere bai, azken finean dira bi eredu zivilizatorioen arteko borroka bat, alde batetik estatu batua representatzen duena, ez? Ikuspegi kapitalista, arrazista, patriarkala, idealista eta arrazista, eta beste alde batetik, gure ustez, jatorrizko herrietako ikuspegi kolektibista jasotzen duen mugimendu komunalista berri bat, ikuspegi komunalista berri bat, pixka bat azken berren urtetan, bai sozialismoa eta bai anarkismoa plantatu duten proiektu politikoak jartzen duten, eta azken hamarkadetan bai feminismoa eta ekologismoa eta beste ikuspegi batzuk jasotzen duten eredu zibilizatorio berri baterako eskurdo bezatzen dutenetara, modernidade kapitalisten gaurrean, herrien modernitatea edo modernitate komunala ikuspegi hori. Eta, gu planteatu dugu pixka bat zaronetatik eta nintzen ari gara azken urtetan poliki-poliki, proposamen politiko bat, paradigma berri bat, azken finean pentsatzen dugulako hurrengo hamarkadetan, krisiak gero eta zabalagoak esango direlako, anitzekoa izango da eta dena mugituko du. Eta ikusten ari garen bezala, gu plantatzen eginean duela 6 urte, eskubitik diskurtsoak gero eta zorrotzakoa izango dira, eta arazo hori gabe plantatuko dituzte, eta arazo hori gabe batuko dira, eta gure ustez plantatzen genuen eskerreko eremuan, eskerreko zabal eremu hortan, askotan Euskal Herrian igual izan da anomalia bat azken hamarkada luzeetan, nolabaiteko adostasun bat edo bateratasun bat konbietartean zegoen helburu estrategiko batzuen inguruan, eta egiten ziren ekarpen eskatzaile ez denak, baina ekarpen eskatzaile asko nolabait, norabide hortan juten ziren, ez? Baina oroar munduan, dugu bezala eskerrak kriston atomizazioa egoten da, Euskal Herrian azken hamarkadan gertatzen ari den bezala, eta orduan gure ustez beharrezkoa zen nolabait hortz muga estrategiko eta komun eta berritu bat nolabait ez, aurretik egondako guztia pixka bat marreninduz eta gauza berri batzuk planteatuz, berritza proposamen politiko hori, eta nolabait planteamendu politiko berri hori lehiatu ahal izatea hurrengo hamarkadetan etorriko diren eskubitik etorriko den proposizio horiek. Ez beste eduki duguna eta inoiz berriro gertatuko ez dena, ez da hori bienestar, eta loko gauzak, hori gertatu da momentu historiaren momentu jakin batean eta hori errepika ezina izango da, baizik eta pixka bat azeleratzeko eta benetan kapitalismo, postkapitalismo ikuspegi horretatik aurre egiteko. Badakiko ere eskubitik, dola 2012an ilustrazio iluna eta largopazismoa eta badago Trump eta Elon Musk eta jende hauen atzean proiektu filosofiko oso zehatz batzuk, planteatzen diren demokrazia esabatu behar dela eta bat, hortik dator pixka bat ilustrazio iluna, ez? Berrehun urte pizten hasi ziren argi batzuk, piztu ziren batzuk, baina kritikoki izan behar da, ilustrazioa eman zuenarako, baina gauza asko, rekordio asko gelditu beharko litzaioke. Hau plantatzen egian itzari behar dira, bai parte hartze politikoa, bai ezagutza zabaltzarena eta bat, eta teknofundalismo bat plantatzen ari dira, eta bat, hori da, hortik datorkiguna, eta usatzen gu, bestalde batetik, plantatu behar dugu sakontze bat ikuspegi politikoan, eta ustez, nolabaiteko logika komunala edo komunaren ideik hori, logika liberalari, jarri behar dira. Aztu zen aipatzea, baina ez ditut ekarri, ditu liburu batzuk, gogoetak alde horretik atera zirenak, herriboteria.orgen, gaur egun Euskal Herrian, jantzeko duzu ezarean, herriboteria.org, badago web horri bat, eta horre PDF-en jaitzeetik ez hori, eskuragarri dago guztietat. Eta aurrean ere, demokrazia komunalatik ere, osatu nahi da, eta konetik bukatzen dut, osatu nahi da demokrazia komunalen aldeko nazioarteko behatoki bat, bai, eta hori hurrengo urtetan osatu egituko genuke, aurkeztu eta pixka bat sarearen lana osatzeko, laguntzeko eta gero sarea nodo desberdinetan banatzen da, gaur egun 12 herrialdetan dago, eta Vale, eskerrik asko Saul.